Bueno, guk farmaziako peina kritikotikan, esan berra dakau lehen urtean herri unin finkatu zala taldia, orduan ez deula denbora gehiagirik euki, eta lehen urtea batez ere jardunaldin antolaketara bultzatu edo bideratu baldin magenun ere, aurten ja beste planteamendu batekin hasi gea, serio goazteko asmoakin, eta kontun hartuta laukarrera diferente ikaste deula bertan, zailtasun maila bat zeon, puntu komunak edo topatzen. Orduan gai zabal baten aukeraketa egin dugu eta gure aurtengo helburua izan da bizitza osasuntsu bat zer dan definitzea. Ez dugu jarri mugarik noiz arteko lanketa izango da, baina pixkat ideak argi euki arte behintzat lan saiatuko gea, ez dakadegu kursoa osoa iraungo deun edo ez. Eta bizitza osasuntsuan barrun aztertu nahi ditugu hiru zutabe nagusik iruditzen kirola, elikadura eta psikologia. Hiruren arteko erlazioa zein den aztertuz, eta baita ere laugarren zutabe gisa edo presio sozialak hiru horietan dakan eragina aztertu nahiko genuke. Eta lehen urtean ingen gutxi hori batez ere artikulotan mugatu bazan ere aurten nahiago deu bakoitzak bere aldetik hausnarketa bideratu eta gero hoi komunean jarrita orduan ja gabeziaren bat topatze badeu artikulo horietara jo, baina alba da gure kaxa edo funtzio autogestionatu horren bidez formakuntza egitea.